Egun on guztioi, Zabalganako Institutuko ikasleak gara, lehenengo batxikoak eta gure proiektua azalduko dizuegu. Lehenengo saioan ideiak atera genituen. Gero, intolerantziei eta alergiei buruz informazioa bilatu genuen eta gure proiektua aurkezteko pausuak zehaztu genituen. Laugarren saioan alergietan aditu bat etorri zen jatetxe batetik eta galderak egin genituen. 14 alergia desberdin daudela eta jatetxeak formakuntza bat jaso behar zutela. Etiketak begiratzea garrantzitsua zela azaldu zigun beste gauzen artean. Urrengo saioetan, proiektua zertan datzan eta nola egin nahi dugun aztertu genuen, menu bat, pankarta bat eta inkesta bat prestatu genituen, eta baita Instagram bat sortu genuen, non egin dugun menua eta inkesta igo eta alergiei buruzko informazio desberdina eskaintzen dugu.